Eusko Jaurlaritzak ez du egin behar zuen kontrola, egin inundik inora ere ez, Eitzaga auzoan aurretik beste bi zabortegi egon ziren, eta zabortegi horietan ere egin ziren, isuri ziren sustantziak modu inkontrolatu baten, eta, bueno, pues, hemen ikusi da, gainera ez dakigu, horregon daitekeen guztia zer den. Kontua da, Eusko Jaurlaritza problemaren parte badala, eta problemaren parte garrantzitsua. Horren ondorioz, herritarrak ez dira fiatzen. Eusko Jaurlaritzak ematen dituen mezuekin ez dira fiatzen.